eguraldi zoro honekin etorri gara Iruñerriko txokoak ezagutzera. Nik ez dakit hemen euria, ez dakit zeinen duen, horregatik jarri dut orain eta gero agian kenduko dut. Gaurkoan gure helburu zizur. Gurekin izango dugu Antxon Loyola, erizaina, 19 urtekoa, eta berearen eskutik ezagutuko ditugu hemengo hiru txoko ederrenak. Gurekin dugu gaurkoan Iruñerriko txokoak saioan Antxon Loyola. Ongi etorri Antxon. Arratsaldeon, kaixo. Egun nahiko euritsua, baina bueno, gaurkoan gure helburua da elkarrekin zizur ezagutzea. Bai. Bueno, nik espaitakit sobera Iruñerriko txokoei buruz, hortarako etortzera izona. Zer da zizur? Auzo bat, herri bat? Ba, zizur nire ustez edo nik esango nuke herri txiki bat da dela. Iruñerritik 20-30 minutura dagoena. Herria dela esango nuke, ba, bere zerbitzu publiko, bere zerbitzu propioak dituela, udaletxea duela, eta azkenean ba, beste herrietatik bakarrik dago edo isolaturik dagoela. Vale. Eta bueno, hoiek izango ziren bere ezaugarriak, ezta? Bai, ezaugarriak. Biztanleriari dagokionez, zenbat biztanle aurki ditzakegu hemen zizurren? Orain 15.000 biztanle inguru daude. Azken urteotan biztanleria handitu egin da eta udaletxeak martxan jarri egin du ba Ardoi eskualdearen eraikuntzak eta familia gehiago etorri dira. Eta bueno, gutxinaka handitzen doa herria, ez dakit oso herri handia izango denik, baino bai, txikia da. Ez dakit zizurrek banaketa moduko bat duenik, historikoki horrela izan denik, nola dago banatua zizur? Zizur txikiarekin, ondoko herriarekin muga egiten du eta inguruan beste herriren bat badago, ba, Galar edo vale. Horrelako herriak, baino hemen bertan zizurren orain urbanizazioan gaude alde berrienetariko batean eta gero alde zaharra eta Ardoi eskualdea batekin daude eta bueno, hori da. Vale, osea, zuen artean baduzue zuen banaketa propioa. Ez nuke esango banaketarik dugunik agian bai zonaldearen arabera. Banaketa geografikoa bakarrik. Bai, banaketa geografikoa bai, baino ez dago desberdintasunik edo ez dut uste biztanleak desberdintasuna bizitzen dutenik. Noski. Soilik bai distantzia. Vale. Historikoki zizurren bazen ogibide esleiturik, zizur nundik sortu zen? Ba, zizur txoko, bi txoko historiko ditu. Alde batetik San Andres eliza, 13. mendean eraikitako barkatu eliza erromanikoa da. Hori izan zen zizur nagusiko, orain ezagutzen dugu bezala, zizur nagusiko ardatz nagusia. Bertan sortu egin zen alde zaharra, hiri eta geroago hiria. Ondoan apaizaren etxea dago erromesentzat ospitale bezala funtzionatu zuena. Lehen hitz egiten genuen, ez? Noski, joan gara beste toki batzuetara eta adibidez, Atarrabian erten zuten nekazariak ziela lehenengo atarrabiarrak. Hemen zizurren bada ogibide nagusirik, bazen ogibide nagusirik? Nik uste dut baita ere nekazaritza izan zela zizur nagusian nagusitutako ogibidea, lanpostua, bai. Batez ere inguru osoan aurkitzen ditugulako zelaiak eta udan batez ere gariak eta horrelako zerealak ekoizten dira. Noski, horiek landu behar dira eta hortaz? Bai, hori. Ongi da. Historiarekin hasi gara eta horrekin batera ohitura jakin behar ditugu. Hemen bada ohitura ez dakit jai batzuekin, beste egun finkatuekin? Bai, normalean Iruñean edo beste auzoren batean egiten diren jai berdinak egiten dira, ba, jai propioak, ba, baita ere inauteriak, inauterietan hemen gaztetxeak eta gazte jai asanbladak
sortzen ditu edo bizia ematen die herriko pertsonei batzuei txintxurroi eta parte hartzen dute ba inauterietan zehar edo beste ospakizunetan ere bizia emanez herriari. Eta bueno, bai, gabonetan eta inauterietan batez ere gabonetan kabalgata modukoak egiten dira edo trikitixak ateratzen dira kaleetan, ba kale jirak eginez. Bizia sortzen dute ospakizunak batez ere kanpotik etortzen direlako ikasleak edo beste edo familiak. Leheno, aipatzen zein dituen hemengo jaiak, noiz dira hemengo jaiak? Bai, barkatu. Jaiak irailaren 10tik 14era dira eta bueno, kurtsoaren hasieran diren arren oso ongi pasatzen dugu, ba giro ona sortzen da, helduak eta gazteak elkartzen gara, bai. Eta bueno, uste dut biztanleria gehien elkartzen duen eguna ahateguna dela. Ahateguna barkatu? Ahateguna, bai. Zer da ahateguna? Ahateguna, ba, bueno, zizurren zizurtarrak ahateak deitu izan zaie historian zehar, ba, beste auzoek. Eta bazkari popularra da, ba, hemen geroago eramango zaituzte da antoki batera. Vale. Hor bertan bazkari popularra sortzen egiten da eta jendeak bere kalderetiak egiten ditu eta festa ona prestatzen da edo egiten da. Jaiak alde batera utzita, hitz egin dezagun zizurrez. Zizur nola da gornitua zerbitzu publikoei dagokionez? Bueno, zizur bere zerbitzu publiko propioak ditu, ba osasunetxea dauka, liburutegia dauka, ikastetxe publikoak ditu, bai lehenengo ziklokoak, bai bigarren ziklokoak, euskaraz eta gazteleraz. Baina, bueno, lehen esan dudanarekin batera, ba, 15.000 inguru biztanle daude orain, eta agian zizur 10.000 inguru biztanle hartzeko prest dago. Esan nahi dut, ba, ez dago hainbeste zerbitzu publikorik 15.000 biztanle hartzeko. Eta bueno, gero baita ere garraio bide publikoa, bueno, Iruñerriarekin oso ongi konektaturik dago, baino oso gutxitan etortzen da bila besa. Noski, agian kritika moduko, ez kritika destruktiua baizik eta hobetzeke, ez? Bai. Lortu genezakena da agian, ba hori, garraio bidetan adibidez, hobekuntza, ez bai, da? Bai, bai. Bueno, bai, azken aldi honetan baita ere udaletxeak proposatu ditu eta sortu egin ditu zerbitzu publiko berriak. Kiroldegi berria egin du eta oso ongi dago, baina bai uste dut agian proposatu dezakela garraio bide publiko hobeago bat. Izan da, ba, herriko biztanleria asko herritik kanpo egiten duela lan. Noski, isolatua zegoela ertentzen nina leheno, ez? Bai. Orduan, bai ala bai garraioa garrantzitsua eta bai, bai. Ezinbestekoa da. Bai, bai. Hitz egin dezagun orain, zure bizitza propioaz. Erran nahi dut, leheno ertentzen nien osasun etxe publikoa badela hemen, eta zu erizaina zara berez, ezta? Zergatik erizain? Bai. Ba, bueno, nire ama eta nire amaren lagun gehienak erizainak dira. Bai, zizurko lagun gehienak, bai, Iruñean dituen lagunak. Eta niri asko gustatu izan zait beti, ba, pues laguntzea edo inguruko lagunak nolan dauden jakitea. Eta azkenean ama bultzatu zidan, ba, animatu zidan erizaintza ikasteko. Bokazioa gehiama horrekin lan guztia. Bai, bai. Hemen ez da, bueno, bokazioa bezain garrantzitsua da hizkuntza, ez da? Eta usatuko ditzareka jakitea hemen zizurren ze hizkuntzak entzun ditzakegun. Ba, bueno, gehienez gaztelania entzuten da. Gea da gazte eta heldu batzuek ba, euskaraz hitz egiten dutela. Eta
esan dudan bezala, zerbitzu publikoetan ikastetxe lehenengo eta bigarren zikloetako ikastetxe publikoak euskaraz egin daitezke. Baina nagusiki gaztelanian zuten da. Eta euskararen aldetik, adibidez, ze posizio dauka euskarak hemen, zizurren? Bueno, ni uste dut, ba, hemen euskaraz ikasi dudanez, ongi ikusten dela euskara, edo ongi ikusten dute euskara biztanleriak, gustoko da euskal kulturarekin duen erlazio osoa, orain sustatzen ari da, geroz eta gehiago euskal mugimendua, ba, euskaraldian herria parte egin zuen, parte hartu zuen barkatu, eta asko animatu ziren biztanle gehienok euskaraldian. Eta ba, ikastetxe publikoak erreniegak asko sustatu izan du euskararen erabilera ikasleetan eta baita ere kanpoan. Naiz eta zure ustez gaztelera gehiago entzun, zuek zizurren baduzue gogua eta asmoa euskarak bere lekia izaiteko, ezta? Bai. Vale. Nola da zizurren dagoen bizitza, erran nahi dut, kaleko bizitza, bada bizitza, badu bere esentzia propioa? Bueno, bai, nire ustez bizi propioa duen herria da. Ba, tabernak daude, non gazte eta helduak joan daitezketen bote bat hartzera edo lagunekin elkartzera, baina izan daiteke agian orain nire ikuspuntutik gazteria gutxiago ikusten dela kalean. Ba, izan daiteke ba, jerak etorri direla edo ikusten dituztela bertara joatean nahiago dutela. Ba, ez dutelako dirurik tabernetara joateko eta bertan egin kuadrileekin egon daitezkete, ba, batez ere neguan. Ez dago gazte aisialdi tokirik edo gunerik. Bueno, hori beste zerbitzu publikoari begira, bueno, beste puntillatxoa, ezta? Bai, gaztetxea hemen daukagu, baina bueno, ez da asko erabiltzen, batez ere partidu gehiago atera aldiegula. Vale. Ba, bueno, nire ustez ja zizurretik jakin behar dugun gehiena, ez guztia, ez baita posible, badakigula, eta nik elkarrizketatu bakoitzari erronka bat proposatzen diot. Vale. Vale? Bakotsak erakutsiko dit bere tokian tokiko hiru txoko esanguratsuenak, hiru txoko ederrenak, hiru txoko berezienak, eta nire erakutsiko dizkit. Eta hortan gehiago jarraituko dugu hitz egiten bokazioz, zizurrez eta gure txokoez. Vale. Abaz? Vale, ongi. Antxon, gure lehenengo txokoa hemen dugu, ikastola. Bai. Ezta? Bai, bueno, hemen hiru ikastetxe daude, baina nik hemen Erreniegan ikasi nuen. Vale. 9 urtez eta, bueno, oroimen oso onak ditut, ba, urte asko izan direlako. Noski, hemen izango ditugu zure haurtzaroko gauza txiki, gauza handi, oroitzapen guztiak. Bueno, bai, asko aldatu egin da batez ere kanpotik. Ni oroitzen ikastola oroitzen dut ba zuhaiz gehiagorekin eta belardi gehiagorekin eta bueno. Baino berdi jarraitzen du uste dut. Hemen ikasi zenuen bizitza guztian ala bai, hiru urte nituenean sartu nintzen eta 12 urterekin atera nintzen, ba, gero institutura joateko. Vale, hemen berean egiten da institutua? Zizurren, bai. Vale. Hemen ez ere monetan, baina bai kanpoko beste ere moan. Vale. Eta gero batxillergoa eta hori guztia han egintzen hori bai? Bueno, bai, batxillergoa ez nuen hemen zizur nagusian egin, baina bai. Zein hori itzapen polit esan diezadak ez zu hemendik Erreniaga ikastolatik? Ba, festa edo jai egun asko izan ditugu hemen. 9 urtez, inauteriak nik oso maitasun handiarekin oroitzen ditut, ba,
kurtso osoetan, hiru urtetatik hamabi urtetara, kurtso bakoitzak euskal kulturaren mozorroekin mozorratzen zen, eta abestiak edo ekitaldi bat, ekitaldiren bat prestatzen zuen, eta ni oso gustoko nuen egun hori ikastolan. Eta, bueno, ba, uste dut oso ongi antolatua dagoela ikastola, batez ere euskaran, lehen esan dudan bezala, euskaran asko parte izan duelako eta herria euskaratu nahi izan duelako. Konpromesoa du eskolarekin. Hori bai. Nola aldatu da zure ustez eremu hau edo herria orokorrean zu txikia zinenetik gaur egun arte? Ba, bueno, ni orain helduagoa naizela eta unibertsitatea hasi egin dudala, lagun asko beste hiriren batera joan direla bizi dut. Agian euskaraz ikasi nahi zutelako eta hemen ez zutelako izan aukerarik, edo herria txikiegia gelditu zaielako. Baina, bueno, bai, lagunetik ikusten dut agian hotzagoa bilakatu dela. Ba, adibidez, parke hauek ni esan dudan bezala zuhaitz gehiagorekin eta bizi gehiagorekin oroitzen nituen. Baina, bueno, uste dut txikia zarenean beste begiekin ikusten duzula mundua. Bai, hemen sortu diaz, hemen ja irakasleka agian ikus zezaketen zure bokazioa erizaintzari bideratua? Bueno, bai, litekena da irakasleren bat hobeto ezagutzen zidana, bai, ikusten zuela nola jendearekin egoteko edo jendea zaintzeko bokazioa nuela. Baino agian batez ere bai institutuan konturatu ziren bai erizaintza niretzako karrera unibertsitarioa zela. Ba, bueno, leku nahiko, bueno, uste dut programan lehenengo ikastetxa daukagula hau, eta guk ez dugu denbora galtzerik, goazen bigarren txokoak ustera. Bai? Antxo, gure erronkak aurrera dihoa, eta bueno, ekarri nauzu bigarren txoko ontara. Plaza bat. Zer dauka plaza honek berez iten dutena? Ba, bueno, orain Ardoiko eskualdean gaude, Zizur Nagusiko alde berrienetako, bueno, berriena. Vale. Ikusten duzuenez, ba, leku lasaia da, batez ere oraindik ez daudelako familia asko mugitu. Hemen, ba, batez ere Zizurko gazteak orain ona ta etortzen ari dira, baino ez dituzte erraztasunik barkatu etxe saldatzeko garestiak direlako. Baino bai, hemen giro ona sortzen da, ba, festetan ere musika jaialdiak egiten dira hemen, martxak 8 egunean hemen ekitaldiak egiten dira, batez ere Emakume plaza da, eta emakumeari presentzia eman nahi izan zaion toki bat da Zizurren. Osea, plaza simbolikoa, ez da? Bai, bueno, hemen martxoak 8 egunetan ekitaldiak egiten dira, bertan han margolanak egin dira, eta, bueno, hemen bai jendea elkartzen da barkatu. Hemen jendea elkartzen da, ba, asteburuetan, pote bat hartzeko orain itxeak egongo itxeak daude, baino bizi handia dago hemen plazan. Hau txikia zinenetik esaten duzu eraiki berria dela, baina txikia zinenean zertzen hemen? Ez zegoen, ba, ez dakit nola den. Landa, ez? Landa, bai, ez, solarrak ziren hau, eta ja ikusi zenean, ba, Zizur handitzen ari zela, ba, bizi gehiago eman nahi zen herriari, eta gian eraikitzen hasi ziren Ardoi eskualdea. Vale. Erten zinin leheno, ona etortzen zarela zure lagunekin. Bai. Zure lagunak hemengoak Zizurkoak dira? Bueno, bai, herriko lagunak ditut eta unibertsitateko lagunak ere. Unibertsitateko lagunak Iruñ herrikoak dira edo Nafarroako herriren bat edo kanpokoak, baino Zizurko lagunekin, ba, ona etortzen naiz bat ere, ba, poteren bat hartzera edo astea nola joan den kontatzeko. Bai. Txikiak zinetenean, berdin zait hemen, lehengo txokoan, nola egiten zenuten elkarrekin gelditzeko eta jolasteko, adibidez joateko?
Ba, herriko plazan gelditen ginen, ez genuen asko, askoz gehiago, ba, parkean edo ikastolan kirola egiteko ba, zelaia genituen, eta ez genuen askoz gehiago behar. Bai, parkeak, eta jazta. Vale. Zizurretik kanpo bizi izan zara inoiz? Bueno, ez. Ez. Urte, ez, ba, soilik hilabete batzuk joan nintzen Irlandara ingelesa ikastera, eta ez, bizitza osoa hemen, Zizurren. Eta Irlandan pastu zenuen denbora hori guztia pastuta, ze uste duzu faltan mota izan zenuela Zizurrez? Jendearen berotasuna, edo nire lagunen berotasuna eta familiarena azken finean, han oso ongi egon nintzen ba, hemen Nafarroako lagunen bat izan nuen, edo Bilbokoa, edo Euskal Herrikoa, baino ez zen berdina, azken finean ez zen erlazio berbera, oso hotza zen. Etxean bezala inon. Etxean bezala inon, ez. Ba, guk etxean jarraituko dugu, hirugarren txokoarekin. Oso ongi. Antxon, gure erronkaren azkeneko tokira iritsi gara. Eta beste egunean ja, arrotxapean mokatu egunen frontoi batean, eta gaur, Zizurren berrirore frontoi bat. Zergatik arren hau zuen, ta? Ba, bueno, orain Zizurreko alde zaharrean gaude, ba, Zizurreko hasiera izan zena, eta ona ekarri zaituztet, ba, hemen Zizurreko jaietan dagoen toki nagusia da. Vale. Ba, hemen bertan daukagu baita ere errepidea, eta gero handik txoznak eta tabernak ere jartzen dira. Eta, bueno, niri toki hau oso maitasun handiz baita ere hartzen dut ba, jaietan, bertan ditudan oroitzapenengatik. Ba, hemen mugimendu asko dagoen tokia da, adin guztietako jendea aurki egiten da festetan, eta lagun asko, denbora ba, luze batez ikusi ez ditudan lagun asko ikusten ditudalako. Hemen frontoian baduzu oroitzapen berezirik txikitatik? Bai, pues nire gurasoekin askotan etortzen nintzen ba, dantzatzera, eta gero ja helduagoa nintzela ba, lagunekin. Vale. Etortzen ja nintzen. Noski, hau, oraintxe bertan ez dugu jende askorekin ikusten, baina jaietan, suposatzen dut, zela izugarrizko pasada, ezta? Bai, normalean izaten da. Hemen musika taldeak jartzen dituzte eta betetzen da plaza. Eta herriko jendea baita ere itzultzen da ba, festa egiteko. Noski, bueno, herriko gehien da eta herrikoa ez dena. Bai, baita ere. Kanpotik, Iruñerritik jende asko etortzen da. Vale. Hemen Zizurko jendia, Zizurkoa da? Bueno, nik uste dut bai garatzen dela Zizurko izatearen pertenentzia zentzua, bai. Egia da, agian ez dela Zizurko pertenentzia askorik sortzen, ba, ez delako mugimendu askorik garatzen. Egian bai, izan deituko nioke Zizurko bizilaguna bezala autoidentifikatzea, baina nik uste dut salto hori falta dela, ba, mugimenduak egitera edo herria lotuagoa egotea. Hori da gure helburua, Iruñerriko txoko guztiek ongi jarraitzea. Antxonekin ezagutu ditugu hemen Zizurko hiru txoko nagusi, eta zein da gure asmoa, helduen programan txoko berri bat eta elkarrizketatu berri bat ezagutzea.